bakarkako lan bat egin nun emakume izatearen inguruan. Eta dantza horretan bazegon atal bat, zati bat, lantzen nula kontestu bakoitzean izaera nola aldatzen den, eta ideia gustatu zitzaidan asko, eta berreskuratu nun. Eta hortikan hasi zen gauza, onditzen, kolaboratzaileak aurkitzen, eta gero nigandik sortu zen zerbait, batean nigandik atea eta taldean geratu zen. Eta ja da denon arteko kontzeptu bat. Gero ehundurak ere badu oso batzutan esaten dugu kapaka ibili gehala edo pliegeka, hasieran igual da testura materialenena, gero da musikaren testura, gero da emozioen testura. Osea, pixkanakagoaz, oain da imagenak ematen dion, audiovisualak ematen dion beste testura, baina hori dana gehitzen goaz. Eta nola batek bestea transformatzen duen, eta denekin azkenean, azken demonotan esaten dugu diala pixka bat flitzak bezala, kapak bereizten diala, baina dana bat egiten dutela, ez? Hortik dator ere entre simultaneidades, ez? Simultanea dira, baina simultanean beti diferentzia dago. Eta orain tokatzen dena da, edo datorrena da, martxoan beste 2 astetan zehar, dantzaguneko aretoetan mugimendu eta musika lana sakontzea hor. Hor ja mugitu eta ordu asko sartu estudioan. Erresidentzia badu intensibo puntu bat eta sortzerako momentuan hori oso importantea da. Ze prozesu asko pasatzen dira, baina modu bakarra da, ez? Momentu batzuk oso pozgarria dira, zer lortzen danean, momentu batzu dira gogorrak, ez dalako ezer etortzen, baina hori aste honetan oso gustora egon geha, eta eskertu duguna da azpiegitura hemen egotea, zer guri falta zitzaiguna zen antzerkian, osea, kaja beltzan egitea, ez? Ze beste modu bada. Orduan honek aukera hori eman digu, ez? Eta izan da oso aste polita, ederra eta oso gauza polita topatu ditugu, ez?